On minutu bat. Oain, bueno, desperango du. Nio, hau jarrita, ez? Jarrita. Baina jarrita da. Kaixo egunon? Ja. Kaixo egunon, Lezoko, herriko kontratazio espediente bat irekiko dugu. Obra kontratua da, Elias Salaberria eribideko espaloia berritzeko da. Maila bildu da eta proposamen teknikoak baloratu ditu eta onartu ditu 3 lizitatzaileak. Hauek dira Landa, Eimaz, Campezo Obras y Servicios eta Construcciones Etxaide. Orain ikusiko duguna da beraien balorazioa, udal teknikariak egindako balorazioa. Ikusten den bezala, Etxaidek 12,5 punto ditu guztira, Campezo 11 eta Landa Eimazek 10 punto. Eta, balorazioa onartu ondoren mailak, egingo duguna da eskaintza ekonomikoak irekiko ditugu. Lehendik eta behin, Construcciones Etxaideko, identifikatuko geha aurrena, mailaren idazkaria Amaia Galdoz, eta hirigintzako arduraduna Aitor Riztueta, eta... Bueno, hasiko gera, Construcciones Etxaideren eskaintza ikusiko dugu. Vale, recomponer. Identifikatzen man aldio zuela. Bai, ya está, bai. Ditugu, gaizki baina ditugu aurretik. Aterako dira zenbakian txiki-txiki. Hasiko dugu, irekiko dugu. Orain irekiko dugu Campezo Obras y Serviciosena. Etxaide. Etxaide. Etxaide, bai. Etxaide nazi guerekio. Campezo dago. Abrir. Campezo ez dago. Ahí está, ya está, Etxaide. Nintzen flipatzen, nire buruak egin. Vale, Etxaide, onditu dugu. Vale, Etxaideren proposamena ikusten dugu. Eta orkestatu duen eskaintza da 180.042 euros con 21 céntimos de euro. Y 37.808 euros con 86 céntimos de euro. Hori beza. Biziko dugu. Eta hurrengo eskaintza ekonomikoa irekiko dugu. Campezo Obras y Servicios. Vale, Campezoko eskaintzen dune eskaintza da 189.102 euros con 18 céntimos y 39.711 euros con 46 céntimos IVA. Eta azkeneko irekiko dugu Landa Eimaz. Landa Eimaz S.A. Landa Eimaz aurkezten duen proposamen ekonomikoa da 185.320,14 zentimo. Eta 38.917,23 zentimo beza. Orain balorazioa egingo da, teknikariak balorazioa egingo dute, eta
dagokion kalifikazioa edo emango dugu jakinaraziko zaie lizitatzaile guztiei. Eta esleipena egingo da ondoren.